ma questa è una mancanza di verità. E queste cose stiamo avendo una grazie che è stata semplicemente escludere.
Bueno, konturatu orduko zuen prestatutako sorpresaren amaierara iritsi gara. Egia da, bai, herri pasate erreman dugu atera begira jarrika. Hala izan da bai, gustatu zaizue? Txit. Oraindik amaierarako zerri falta dela, izan zaizu iruditzen. Bai, 1980 urtetik gaur egunen arteko errepasoa egin dugu, baina zer gertatuko da etorkizunarekin? Auskalo, hori ez dago jakiterik, eta gainera gu jada eskara errekalden egon. Lander, baina kontua ez da errekalen osoa zelan egon, kontua da etorkizunera begira jarri behar garela. Ez duzu entzuntzarien gertatzen klimaldaketarekin, ala? Agenda 21 gauza hori. Bai, munduan zehar jendea mugitzen hasi da klimaldaketarekin zerbait egiteko. Eta guk ere gure jaialdi horrekin amaitzea pentsatu dugu, ez da izea? Bai,